Eskerrik asko lebiltzar buru handerea, eguer dion dan hori. Ogeta mar urte betetzen direnean, Mikel Zabalza torturapean erail zutela, agur eta ohore. Frio otegi, free them all. ol. Hori ze dio Arnaldo Tegi, Rafa Diez Usabiaga, eta gainontzeko Euskal Presoak askatzeko mundu zabalean abian jarri den kampaina. Munduko politikariek, bakearen Nobel Saridunek, Euskal Herriko eta Kataluniako kultura eta politika munduko pertsonalitateek Europa Parlamentuko hainbat kide eta herritar sume, herritar soi lasko atzikitu eta kanpaina e, atzikitu dira kanpaina horretara. Ehundaka izan dira otegiren askatasuna erreklamatzeko egin diren egitaldi eta ekimen. Premisa batetik burutu da kanpaina hau. Otegiren delitu bakarra politikan aritzea izan da. Errefente, erreferente politikoa izan da eta bada. Horregatik bere kontrako eraso zabala, sakona burutu da. Arnaldo Otegiren kontrako errepresioa, jasarpena, koakzioa, etengabea izan da. Otegiren pertsona izan da prozesu penal hauen elburua. Ez esan duenagatik edo egin duenagatik, Baizik eta bere izaera eta izanagatik. Bera denagatik izan da. Bera ordezkatzen duenagatik izan da. Gogoratu dezagun, azken amar urtetako... ...ibilbide errepresiboa, jasarpena, oteginen kontrakua. 2008ko e, maiatzean, grande marlaskak otegi gartzelaratu zuen... ...bere teoria... HB, EH, Batasuna, etaren parte dira, eta otegi probabilidade handiz horren parte bazala. 2008ko azaroan, erregea torturatzaien buru zela esateagatik, zigortu zuten, Europako gizasku bideen hausitegiak errugabe konsideratu, eta Espainiar Estatua zigortu zuen, adirazpen askatasuna urratzeagatik. 2006ko martxoan grande marlaskak berriro eraman zuen otegi gartzelara, kasu honetan greba horoko urbatean gertatutako ondasunen kontrako erasu guztiak berari leporatuta. 2006ko ekainean zigortu zuten Jose Miguel Beñaran Beina, Ordeñan Argala, Batallon Basko Españolen e, biktima omentzea gatik. Bitartean, Garzonek, Herriko Tabernen eta Batasunaren kontra zabaldutako hogeta amabos barra 0 bi sumarioan hausipetu zuen. 2008ko urtarrilean, Ibarretxe, López eta beste hainbat politikariekin batera, desobedientzia delitu baten gatik, bankilloan jesarra zuten. Baita ere, hartzi batzen da, kasu hau eta 2008 amarrean urrengo kasua, Arnaldo Tegiren kontrako salaketa bat, anoetan egindako mitin batean egin zituen esan adierazpenengatik. Eh, adierazpenen gatik. 2008 bi urtetako gartzela jaso zuen, terrorismoa goratzea gatik, Jose Maria Zagardo igatza presoa konparatu bai zuen Nelson Mandelarekin, pairatzen zuen zigor gogor eta luzeagatik. gatik. Hauzitegi gorenak bertan bera utzi zuen zigor ura, entzutegi nazionaleko Angela Murillo magistratuaren independentzia faltagatik. Murillok berak zigortu zituen bateraguneko batera bostak. Beste prozesu bat Murilloren berba gehiagikeriaz josita. Hauzitegi gorenean berriro aztertu zen bateraguneko bosten hauzia e, eta iru ipaile konservadoreak zigorraren alde egin zuten beste bi antza progresistak errugabetzen zutela loteria utxa hausitegi konstituzionalean errepika, eh, errepikatzen da hori epaiketa, eta hori loteria jokua, kasu honetan saspi boska mantentzearen alde, bost mantentzearen kontra. Hoien artean, aipatu nahi dut, hausitegi konstituzionalean dagoen Euskaldun bakarraren iritsia, adela zuarena, agian, hau azpimarratzen dut, hobeto esagutzen duelako emengo realitatea Taveras, Aguian Bereirichi, cualifica tu agua Dálaco. La condena se basa en una serie de hechos objetivos que son totalmente inconsistentes para acreditar que los recurrentes por aquellas fechas hubieran tomado la decisión de someterse a los designios colectivos de la organización terrorista y a ofrecer su disponibilidad para con esta. Hechos objetivos totalmente inconsistentes. Esa era la versión, esa era la apreciación e interpretación de Adela Asúa, vice, vicepresidenta del Tribunal Constitucional. Hoy hemos conocido la decisión de otro tribunal, en este caso, el Tribunal Europeo de Derechos Humanos de Estrasburgo. Rechaza que la militancia en el PP del presidente del Tribunal Constitucional perjudique a su independencia, algo que puede ser discutible. Puede ser, aunque creo que a todos nos merecería una valoración de reproche, pero avisa el Tribunal Europeo de Derechos Humanos que entrará a enjuiciar la actuación de la jueza Murillo. Valorará si aquel proceso en la audiencia nacional se atuvo al principio 6.1 de la Convención de Derechos Humanos Europea, que habla de un tribunal independiente e imparcial. Entrará al fondo y se posicionará ante esa valoración que subrayaba de Adela Súa, que consideraba totalmente inconsistentes los hechos objetivos. Querría remarcar que la falta de consistencia no se produce en las pruebas aportadas, se produce en la inexistencia de hechos delictivos, de hechos objetivos que se le pudiesen imputar. Esa es la conclusión más plausible que podemos hacer, además de ese histórico, de esos nueve procesos que he comentado que se han abierto contra Arnaldo Otegui. Se busca la condena, aun sin hechos delictivos. Hay un interés de condena que muestra, además, una voluntad de persecución política, una persecución. Inconsistente, como dice Adela Asúa, pero que resulta eficaz. Una voluntad obsesiva de que Arnaldo Tegui no pueda expresarse en libertad. La vulneración continuada y sistemática de su derecho a reunirse o a organizarse en torno a unas siglas legales. La conculcación de su derecho a llevar adelante una acción política, pública, transparente, de manera normalizada. Una persecución penal no por lo que dice, no por lo que hace, sino por quién es. Por quién es quien lo dice y por quién es quien lo hace. El derecho de autor en estado puro. Alguien pensará que Otegui tiene un problema con la justicia. Otros muchos y muchas pensamos que es la justicia, esta justicia española, la que tiene un problema. Una irracional ceguera, una manía persecutoria contra Arnaldo Tegui y todo lo que este representa. Pensamos que el gobierno, los sucesivos gobiernos delegaron en la justicia la tarea de retirarlo de la acción política de una forma que cuadre mejor con una apariencia de estado de derecho. <coughs> Dicho el qué, propongo analizar el porqué, es decir, ¿por qué semejante esfuerzo represivo? ¿Por qué pues porque pensaban que encarcelando a la persona, a las personas, enterraban el proyecto político que defendían. Porque estaban seguros de que quitando de en medio las piezas clave, el tablero de ajedrez político tal vez les sería más favorable. Porque descabezando una sensibilidad política que estaba dando pasos cruciales hacia un cambio político de calado, tal vez podrían seguir gestionando de esa manera. ...los tiempos políticos a la vieja usanza. Porque si nada cambiaba, el panorama político tal vez les resultaría más favorable. Por ventajismo político puro y duro. Eta sari garela, berriro agertzen da iniziatiba guzti hauen bultzagilea, teoria sentzugade, honen autoreta sortzaia izan sana, Baltar Sar, Garzón, Epai Eoia. Entzutegi nazionaleko instrukzio magistratu hoiak, otegi eta bere, kide, bere lagunak kartzelaratu zituen, eta bera ere atera da orain dela gutxi publikoki berriro ere. Eta agian denborak eragina egin du berarengan orain iritzi saldatu dalako. Bere uste, Arnaldo kartzelatik kanpo barruan baino gehiago egin dezake bakearen alde. Azke balego, bakea lortzeko figura askoz probetxu izango litzatekela, pentsatzen du orain Baltasar Garzonek. 2008an, espetxera bidali zuen epaile berak. Hori dela eta berak proposatzen du zigorra bideratu egin behar dala. Ardura gabea eta lotza gabea. Itzauek ezagututa, Jesús Eguiguren, pese a presidente Oyak Emán Baltasar Garzoni, dijo que el que tendría que estar en la cárcel es Garzón no Otegi. Y algo que suena sensato a la vista de la prevaricación que este juez cometió o tal vez ahora reconoce. Howard Zinn, referente de los derechos civiles y el movimiento pacifista en los Estados Unidos, lo dijo de otra manera. La gente equivocada está en la cárcel y la gente equivocada está fuera de ella. Lamentablemente, demasiadas veces esto resulta ser así. Hoy solicitamos de nuevo la libertad de Arnaldo Tegui y la solicitamos además en este Parlamento. Como se ha dicho en más de una ocasión, esta Cámara no es una última instancia de apelación, por lo tanto no quiero hacer una lectura jurídica. Además, una lectura jurídica de la cual la última palabra la va a tener el Tribunal Europeo de Derechos Humanos, una decisión que va a adoptar, una decisión que eh, atendemos con eh, interés. Y que parece además esta decisión del Tribunal Europeo que deja puertas abiertas a reconocer la arbitrariedad que se ha producido contra Arnaldo Tegui, Rafa Díez, Usabiaga y. Los otros tres, las otras tres componentes del de caso Bateragune. Quiero hacer una lectura, no jurídica, como digo, sino política, porque hoy vamos a adoptar una decisión que es política, una decisión que se sostiene sobre la mayoría de esta Cámara, o dicho de otra manera, sobre la mayoría de la población que nos ha prestado sus votos. Una decisión que apunta a que esa persecución nunca debió de producirse. Una decisión que pretende habilitar a Arnaldo Otegui y Rafa Díez Usabiaga a los perseguidos por sus posiciones políticas. Hoy vamos a tomar una decisión que incide en esta idea de respeto de todos los derechos para todas las personas en toda Euskal Herria. Una decisión que llama a la salvaguarda y protección de los derechos civiles y políticos más básicos. Es que tú, no hay dios. EAJari sartu duen geiketa, atzegin handiz, babestuko duguna. Arnaldo Tegi izendatzen genuen, gehiagikeri guzti hauen, e, adibide bezala, adierazle bezala, baina bat egingo dugu nola ez, aurkeztu duzuen geiketarekin, babes hau, hemen orain aprobatuko dun, babes hau, ere, estensibo, egin diezai egun baita ere, Rafa Diez Usabiaga harit, zigorra, sigorra, oteginena, ote baina oraindik luzeago izango dana, eta gian berari ere onura ekarriko diola Europako izaskubiden tribunalak hausitegiak hartuko duen erabakia. Gaur hartzen dugu hemen erabaki bat, proiektu politiko guztiak defendatu dezagun eta gauzatu dezagun. Besterik ez, eskerrik asko. Eskerrik asko, hartzua gaiauna, er,